kolektiboa, eta zuela alkatea, sarietan ari nazionak alkatea, eta nintxo txunean balkatea. Eta gaurkoa erabili gure edo bada Europako Zero Waste, Zero Bakin, Zero Zabo ziurtagirien ziurtagietan egin duen aurrera pasoen berri ematea hiru herri hauetan ziurtagirak baditugu goren dela horretaratik, eta auditorio berrietan izan ditugun nobedaden edo berri ematea. Eta egin gaudena igual, ez herri izan ditugun aurrera pasoen edo berri ematea. Hasita, manezun bezala, zer bezala. Bueno, txalek esan dugu bezala, Uzkurrugilen jala izar lotuak genituen, orain auditoria bat pasadugu, azkenean, ziurtagiria ematen da, baina ziurtagiri hori lortzeko adierazleak, arrazoiak bere horretan jarraitzen ote duten, atzera egindan, edo bere egin ote dugu neurtzen da, eta kasuan, aurrez lortutako mailari eutsi egin diogu, lau izar lortu genituen, eta esan dudan bezala, orain auditoria honetan, maila hori eustea lortu dugu, eta guretzat hori oso garrantzitsua izan da, eta ondorioz ere, administratik jaso dugun balorazioa, edo jaso dugun txostena, oso balorazio ona egin dute, oso ona egin dute, gure herriko honakinen kudeaketaren inguruan. Zentzu hortan, nabarmendu dituzten jardun honen adibide dira esate baterako, hondakinen kalitatearen kontrola eta jarraipena egitea, sortzez besteko ordainketarekin ere jarraitzea, hori jasota gure ordenantza fiskaletan, hondakinen trazabilitateari ere jarraipena egitea, kontratazio publikoan ingurumen baldintzak edo klausurak txertatzea, eta oso balorazio positiboa ere jaso du atezatekoaren bulegoa bera eta bulego horretatik egiten den lana eta herritarrei eskaintzen diegun zerbitzua hondakinak biltzeko eta biltzeko horretan eskaintzen dugu laguntza, aholkularitza eta zerbitzua. Esaten nuen bezala duela 3 urte maila oso hartu jarri genuen, beraz bazen erronka maila hori eustea, eta esan bezala, guretzako postekoa da maila hori eutsi izana, eta hori ez da kasualidadez gertatzen, bada Usurbilek eta Usurbildarrek hondakinen kudeaketarekiko eta ingurumenaren zaintzarekiko duten konpromisoaren irakurtzen. Eta gainera, urte ez da txikia dela, 3 urte hauetan ere gure herria handitu egin da, gure herrira herritar berriak etorri dira, jarduera ekonomiko berriak ere zabaldu dira, zerbitzu berriak jarri dira martxan, eta horrek guztiak ere inpaktu du hondakinen sorkuntzan, hondakinen kudeaketan, batzutan ere inkluso okerrerako, eta beraz zentzortan onditze hori eman arren ere, hondakinen kudeaketan hartzen ditugun eta ditugun neurrien ondorioz ez du inpaktu negatiborik izan, eta beraz hori ere importantea da. Askotan esaten dugu, gauzak beti egin daitezkela hobeto, eta zertan hobetu dezakegun ere, jasotzen du txosten honek, eta guretzako hori importantea da. Eta batez ere, prebentzioan arreta jartzea eskatzen dugu. Eta beraz hor, egiten zaizkigun proposamen artean, badago batetik hondakinak prebenitzeko plana eguneratzea, eta baita inpaktu adierazle batzuk ere garatzea. Eta beraz, esan bezala ekarpen horiek lagungarriak dira ere, aurrera begirako ildoetan eta lehentasunetan eman beharreko urratsak finkatzerako orduan, badakigu nondik jo. Justu, batu nahi nuke ere 2025-ean, berriki jaso ditugu 2025-eko hondakinen kudeaketaren inguruko datuak, eta esan, 2025-ean ere, Usurbilgo baitako bilketa 185-ekoa izan dela, eta eusten nahi dela, azken urteetako mailari, lehen esan bezala, nahiz eta gure herria honditu eta zabaltzen zen, eta guretzat datu hori ere oso ona da, 185-eko baitako bilketa herri osoa oso datu ona da, baina ez gara konformatzen,
eta lanean jarraitu nahi dugu. Eta are, batez ere, momentu honetan ere, martxan eta edukitzen ari garen, gobernantza eredutik ez, urtea dara matzagu, misioen araberako gobernantza eredu bat eraiki nahian, eta finkatuak ditugun herri erronka eta herri misioen artean, badago trantsizioko sozialaren misioa, eta guk finkatua daukagu 2030erako ere, nun egon nahiko genuken erronka honi dagokionez ez, eta gure misioak dio usurbil klimatikoki neutroa izango den herria bihurtzea da gure erronka 2030erako, balioen eraldaketan, mugikortasun eredu jasangarrian, baliabide naturalen zaintzan, eta bertako kontsumo eredu arduratsuan oinarrituko den trantsizio justua garatu. Eta misio horrek ere baditu helburu batzuk finkatuak eta helburu horien artean noski dago hondakinak gutxitzea, porque helburua badelako nagusiki sortzen den hondakina ondo kudeatzea, baina importantena da hondakinak ez sortzea, eta beraz hor jarri behar dugu indarra, eta misio honekin lortutako helburuetako bada, sorrera, usurien sortzen diren hondakinak 10%ean gutxitzea, ez helburu kuantifikable bat, eta beste hainbat helbururekin batera. Eta beraz, gure landerroa hori izango da, hondakinen sorrera murriztea, eta hori egin nahi dugu, garantietzazko gobernantza honetan ari garen herriko udala eta herriko eragile, konektore eta komunitario guztiekin. Eta beste gabe nik bakarrikan azpimarratu nahi den, ze importantea den hiru herri hauek Europan kokatzea, esan nahi guk zero zago herria gara, eta Europan kokatutako proiektu batean gaude, oso importantea da, gure hondakinen kudeaketa ezagutu, aztertzea, eta beraiekin elkarlanean ere, Europa mailako erakunde hauekin ere elkarlanean aritzea, gure hondakin kudeaketak nola hobetu, eta iruditzen zait gaur egungo larrialdi klimatikoaren testuinguru honetan, gakoa dela hondakinak ondo kudeatzea, eta uste dut hemen herriak badera horren aitzindari izan behar, uste dut aitzindari izaten jarraitzen dugula, lehen garrantzitsua zen, uste munduaiako kontestu honetan, are garrantzi gehiago hartzen du egiten ari garen lana, udaletatik eta herrietatik eta herritarrekin elkarlanean. 2021 lehenengo aldiz urtarrila lortu genuen hiru izarrekin lortu genula, 2025ko auditoriak bai aurrera pauso bat eta maila bat gorena jarri ditula eta bestetik 4 izar lortzera eraman ditula, eta egia esan, nolabait ere ziurtagin honek rekonozitzen du urteetan egindako lana, eta auditoria honekin lanean hasi geanetik ere implementatu ditugun berrikuntzak ere, ziurtagin honen lorpenean, ez? Orduan, egindako nizak egiten duen txosten hontan lana egindako lan hortan hainbat puntu azpimarratzen ditu, batetik, baloratzen du urte luzeetan egindako lana, gure kasuan auzo konposta eta autokonpostak konpostaje deszentralizateo oso ondo baloratutako kontu bat bada, usurien aipatu da bezala ere hondakinen bulegoak herritarrekin egiten duen lanketa zuzen ere oso ondo baloratua da. Gure kasuan ere atezateko sistema ere oso ondo baloratua da, 180ko gaikako bilketa daukagulako. Kontuan izan da, hernanik daukan tamaina eta daukan herri izaeran oso emaitza ona da, 180ko gaikako bilketa izatea. Eta gero beste puntu bat ere bada, aurreko auditoriatik honean martxan jarri ditugun proiektu berrien balorazioa. Eta horrek ere eraman gaitu, izarrak gehiago lortzea. Ez hor, hondakinen berrerabiltzan edo gutxitzeko egindako hernaniko edo truke hernani motuz ataria jartzea, autokonponketa tailerra ere martxan jarri genuen, bizilagunekin herritarrekin ere konponketa tailer desberdinak ere antolatu ditugu, eta azteklima bezalako ekimenak ere egin ditugu. Horren guztian gehiturak edo eman du, ziurtagin honetan hobekuntza edo izatea, ez? Esan bezala, 180ko gaikako bilketa zerbitzua 20.000 biztanleko herri industrial batentzat oso emaitza
etxigar eta hortan jarri behar ez? Hernaniko udaletik eten gabeko hobekuntza hortan joan behar dira, ez? Ziurtagiri honek eta auditoria hauek zertan laguntzen dituzte. Agutzenek aipatu bezala Europa mailako ziurtagiri batera zaila hitz egiten, hiru herri hauek Europa mailan kokatzen dituzte oso posizionean kudeaketa, makinen kudeaketa dagokionez, eta auditoria hauek balio digutena da hobekuntzak ere planteatzeko. Ze rekonozimenduaz aparte ere hobekuntzak ere planteatzen dizkigute pausoak emateko. Hernani dagokionean pleguetan jarraitzen duen klausula sartzen, enpresek egiten dituzten hondakinen trazabilitatea eskatzea eta betearaztea hori txertatzea edo hortan indarra sartzea. Hemen gurean ere oso baloratua izan da eta bide hortan jarraitzeko esaten dute merkataritzarekin egin dugun sortzaren araberako tasa sortzarena, nolabait ere hondakinak gutxitzeko bitarteko on bat dalako eta hori ere zabaltzea merkataritzatik haratago herritarrengan eta etxetara ere bai ez. Orduan, rekonozimendua Hernaniarrek egiten dugun udalak egiten duen lana baita ere, baina batez ere egunerokoan makinekin ardura atxu izan eta egiten dugun rekonozimendua da, eta hiruak bosgarren gizarri lortza eta bikaintasuna lortzaren zaila da, okazaila, baina ari dago baldintzak baditu da eta okerak baditu da hori. Horrean, enpresa batean auditori egiten denean, jendea oso auditori ibiltzea. Oso auditori ibiltzea, zu ziurtatu behar duzulako evidentziekin egin dituzun gauzak. Evidentziak dira, dokumentuak, prozesuak, datuak. Eta, auditoria hau sententzia. Hainbat eginetan, da zure daturia norbait sartzen da, esaten ditu. Papera hori, hau nore egin ez. Beste datu oso. Ez da izan egin hitz egin gode, baldetzeko ea, borrota dakan karpetan artxibo egiten. Honekin esan nahi ziurtagiri hau, gutxiago metodologikoa zorrotza da. Horrek esan nahi du, hobekuntza prozesua ere metodologikotik zorrotza da. Alegia, ez dizuela ematen izan da, sakarro kaja bat ditu. Gauza, prozesu serioa eta esaten da. Bueno, hasti gara zer bi izarren duzkan aurrekoan, gure helburua oitekoan, gure helburua izan zen, horrengo hori bi hau izan dugu baina horrengo izar bat gehiago, alegia oitekoan. Bueno, hirugarren izarra jasuta, zeintzuk izan dira hirugarren izarra lortzeko kapuak, arazoak. Bueno, alde batetik, nik urte sailkatze indizia mantentzia bea dala lorpen da. Astiarra da, ez asko azilan garrila da, beti egiten dugu ez. Magoz hogei urtean, proiektu da, da. Bueno, pentsatzen ze esan nahi du, goizun zerbitzu da, esan nahi du, zerbitzu bat, daukazuna, dimentsionak egin behar duzula. Handitu, hobetu, eta horrek eskatzen duzu garrazko bat. Gure kasuan, hondakinen kasuan, lortzen da egea, egun eta magosteko sailkatze indizia mantentzia. Bereziki hona da poligonotako indizia, ez eta egitzen den poligonotako indizia bereziki hona da, nire hona eta marrako sailkatze indizia. Bueno, horrek albidetu digu indizea, ez? Guztirako indizia honek dugu. Eta mantentze hutsa lorpen bada zigarren kasu. Jende asko produktako, etxebizitzak gari asko, horrek eta karren dut. Biztalde batetik, 2008an utxune batzuk erazkumak duten, utxune horiek egin bat esan duten planifikazio bat lortu azinak asko. Orduan urte hauetan bai lortu dugu, hondakinen festibaren gaia, hobeto planifikatzea eta hobeto kudeatzea. Horrazten hartu nuke baita ere, ordenantza fiskalaren ikuspegitik, sortzea gatiko ordenketaren egin da lanketa, etxebizitzen kasuan esatu da dago, eta konbertzioen kasuan ere bai. Oso tasen tarifa sistema zahartutu da benetan, eta aldaketa ondi bat ditu. Bigarren, beste lorpen bat, hondakinen bulegoarena. Ohartzen baldin bazalea dugutzen egitatu eta xabete. Eta hala, zu baldin badukazu bulego iraunkorrak beti zabali. Alegia, zu baldin badukazu norbait, beti hondakinen gaianekin erne lanian hortara jarrita, bai maitzak etorri. Jakinak garrazu gobernantza duki bat, planifikazio hon bat, dukoak ondo markatu, baina gero jendeak garrazu lanean, eta jarraiko horrezuna behar honek. Hau ez da, hondakinen gaia ez da, kudeatzen den zer. Eta alde horretik hondakinen bulegoaren garrantzi dituan. Eta hondakinen bulegoetan dut pertsonen lana zinbestetan. Egunez egun, gora bera identifikatzeko, komunitatean jartzeko.
Bueno, gure kasu hori izan dira, esan duke, hirugarren izar hau ekarri dut. Hau da begira mundu euskako hobetzeko puntuak, alde batetik ondakien ordenantza behar dugu, prebentzio horretan, bai? Denon erronka da kontakin gutxiago konsumitzia esan dugu, zaila da, baina hori da denon erronetakoa, eta gure kasuan beste bat da kompostaren. Oantxe bertan, oso komposta lehen berri bat jarri nahi dugu, hor irabazteko margen handi xamar da. Usu bigarren diren aldean, komposta egiten duten famili kopuru, jende txikiago. Eta hor, margen handi xamar. Bueno, saiatuko aurrengoa kolaborra martzen, ez dugu jarrena, martzen den. Bueno, hirugarrena nire kontua nik uste, kudeaketa izatea, jarraitua, etengabea, planifikatua, sistematua, helburuak argi jarrita, eta gizarra eta esan dagoa, agurtzanek da ipatu Europa, eta xabik ere Europa baina guzti Europa egin badaz, auditoriak tente jartzeko modukoa, eta uste emaitza azkuna batzeko. Eta gero, talde lanen ekaunen bat egin egin, asko laguntzen du, beste bat egin batero lako gauzen. Asko laguntzen du, eta asko laguntzen du ondoan egutzia beste batzun dago izarra duzatera. Galdatzeko, ondo egin dezko eta zehaz moda dut eta aldo horretan uste dena erraxagoa da, elkarrekin. Hoxe, ez dira aipatu agurtzanek Europa xaberak ere Europa mailako kontuetatzen zaiten dela, baina erronka globala zaiten dela, transizio ekolosozialaz, ekologikoaz egiten, ekosozialaz, desazioaz, konsumoa aldatu behar dugu. Zer importantea dian hondakinen kudeaketa on bat egitea transizio ekologiko eta ekosoziala. Hortan egia, hortan eredua hiru herri hauek eta bertan herritarrek daukagun kontzientzia gauzak ondo egiteko. Gure eguneroko hondakinek eta konsumak zuzeneko eragina dutelako ez. Maila daude, transizio ekosozialeko pausoan daude, erronka desberdin modu desberdinetan erantzuten eta hondakinen kudeaketa zalantzari gabe horietako garrantzitsuenetako bat bada. Eta uste bai azpigarra usurietan handi, goreneko baina dagoen, eta hori izan